o hacemos juntos. Elkarrekin egin behar dugu edo gaizki edo bestela gaizki egingo dugu. El concepto fundamental. Hauxe da gakoa. Elkarrekin y gizarte zibila instituciones. Eta erakundeak. Si lo hacemos solo desde la sociedad civil o si lo hacemos soilik solo desde gizarte zibiletik edo soilik erakundetik egiten badugu bakarrik trenaren erdia lortuko dugu. Baino tren globala indartsua behar badugu bi bagoi horiek elkarrekin joan behar dira. Ese binomio. Gakoa zein da binomio. Ese binomio, unidad política y movilización. Batasun politikoa eta mobilizazioa. Si no hay movilización de la gente, estas fotografías también lo demostraban. Jendea ez bada. Nosotros perdemos una de nuestras mayores cartas. Gure karta garrantzitsuena galduko dugu. Ejercer el derecho a decidir. Erabakitzeko eskubidea ejertzitzea. Hori egiten badugu, no proclamando, ejerciendo el derecho erabakitzeko eskubide hori eginez, hau da, bozkatzen, ja asko irabazi dugu. Bozkatzea irabaztea da. Soilik bozkatzeagatik ja irabazten dugu. Itxasoko olatu guztiak aurrekoei aurreko latua izor diete beren edertasuna. Baina, lasai egon. Batzuek pentsatzen dute, euskal gizartea geldirik dagoela, baino ez da, hola, olatu bat etorriko da, eta gero beste bat, eta gero beste bat, eta berdina gertatzen da Katalunian. Benetan, ez pentsatu, ez dirala olatu gehiago, etorriko. Etorriko dira. Eso no, Artur, eso no. Hori ez, Artur.